Meukide labur-laburrian esanda da Mondragon Unibertsitateko ikasle horien elkartea. Sortu zen unibertsitatea eta ikasleen artean harremana mantentzen jarraitu ahal izateko. Ikasleek 4 urte edo gehiago botatzen dituzte hemen unibertsitatean eta behin ikasketak bukatu ondoren ateratzen dira unibertsitatetik eta pista galtzen diegu. Orduan estimatu zen bere momentuan interesgarria zala ikasle horiekin harremana mantentzea. Meukidek hainbat zerbitzu eskaintzen dizkie ikasle horiei. Nik adibidez orain langabezian nagoela, aukera honena edo informazio honena behintzat lan aukeran edo lan eskaintzan informazioa da. Meukide moduko elkarte batek aportatzen guztia segurtasun bat eta nire kabuz espot aurkitzen lanik hau be lagungarria izango da. Unibertsitateak berak antolatzen dituen hainbat ekimenetan parte hartzeko aukera izaten dute, gonbidatuak izaten dira. Esaterako, pasaden astean antolatu genuen Lanbai Azokaren 3. edizioan. Eta beraien artean sarea sortzeko aukera ere, networkinga egiteko aukera ere ematen zaie, nun bai gai pertsonal eta bai profesionalentzako aukera daukaten espazio partekatzeko, elkarri laguntzeko eta lankidetzan aritzeko. Eta etorkizunean etorriko diren beste hainbat. Nik ondokan ikasle horien topaketarik ez dutin, baina pentsatzen dut interesante izango dela 10 urten ostian dano juntao eta baikotzean barri eukitia. Azkenian gure promozioko jentia eta berriro ikustia, proposamena nahiko erakarra izaten dut jaten. Meukidek lortu hauena da unibertsitatea eta ikasle horien arteko harremana finkatzea edo behintzat saiatzen finkatzea. Nik uste dut emuten dagoela aukera bat komunitateko kide izateko edo zeozen parte sentiteko. Meukide izateak ez dauka inongo kostu ekonomikorikan. Beraz, ez da ezere kostatzen, formulario baten izena eman baino, ez dauka eta zure datuak eguneratu, eta gero hortikan aurrera aipatu berri ditudan beste zerbitzu guzti hauek jasotzeko aukera izango du.